Bi diskriminazio mota litezke, bat zuzena, lan berdinagatik gutxiago kobratzen dutelako emakumeek, eta beste bat zeharkakoa, aldi baterako kontratuak, 10-8 emakumeentzat izaten direlako, askotan, lehen esaten genuen bezala, zaintzarako eta malgutasuna behar dutelako, eta azkenean gutxiago kobratzen bukatzen dutelako. Jaurlaritzak hori nola aldatu lezake, 293 milioi euro horiek erabilita, hori nola aldatzera iritsi liteke Jaurlaritza? Bueno, argi dugu egiturazko arazo bat dela, oso konplexua, multidimensionala, eta zentzu horretan era desberdinetako neurriak hartu beharko direla, ez? Argi dago baita ere, hain zaila den arazo bati erantzun egoki bat emateko, eragile guztien ekarpena behar izango dela, eta esan dudan bezala, neurriak hartu beharko direla alde desberdinetatik. Zentzu honetan guk egin duguna da, kontuan izan da zein den arazoa eta heldu beharriako lan, naiz eta oso konplexua izan, estrategia bat prestatu, 2030 urtera arte luzatuko dana, eta 2019 eta 2020 60 neurri planteatu dira arlo desberdinetan. Sensibilitate arloan, hezkuntza arloan, gero enpresa eta sindikatuekin ere lan egiteko proposamen bat dago, eta batez ere orduko soldata horretan dagoen arrakala murrizteko, eta baita ere urtean zehar jasotako ordainsarien inguruan ere dagoen arrakala murrizteko. Eta hor neurri desberdinak planteatzen dira, edo enpresentzako diru laguntzak, berdintasun planak egiteko, edo kontratazioetan berdintasun klausulak txartatzearena, edo hainbat kanpaina, segaiaren inguruan ere pedagogia egin behar dela uste dugu, ez? Zuk aipatu duzu, batzuk uste dute soldata arrakala dela bakarrik emakume batek lan berdinagatik gizonak kobratzen dauen baino gutxiago kobratzea, eta hortik haratago doan zerbait da soldata arrakala, ez? Aipatu dan bezala, zaintza lanetaz arduratu dira gehien bat emakumeak, eta horrek ere eragina du euren bizitza laboralean, euren ordainsarietan, gainera emakumeak egiten dituzten lanak gutxiago baloratzen dira. Guzti horrek eragina du arazo honetan, eta esan dakoa, badakigu oso konplexua dela, baina heldu behar genion gaia zen, eta neurriak planteatu dira, hasi berri dago, eta uste dut apurke eta denon artean nahi dugun helburu hori lortzeko gai izango.